Oinarrizko gaitasun digitalen ziurtagiri ofiziala lortzeko lehen frogak hasi dira Nafarroan. Kulturak La Legión Cóndor en Navarra La Guerra en el Aire 1936-1939 Alemaniako aire unitateak gerra zibilian izandako esku hartzeari buruzko liburua argitaratu du. Nafarroko Orkestra Sinfonikoak abenduaren 3 Lesakan emango duen kontzertura joateko gonbidapenak eskuragarri. EH Bildu Baztanek adingabe migratzaileen harrera banatua babestu du. Migratzaile gazteak zurrumururik eta gorroto diskursorik gabe hartzeko deia egin die koalizioak Baztango herritarrei. Azaroak 25 emakumeen kontrako indarkeria gaitzesteko egunean bihar hainbat hitzordu antolatu dira Baztan bidasoan Malerreka Bertizaranan. Nafarroan 40 pertsona inguruka hartu dute parte Nafarroko liburutegian egindako 2 saiotan. Nafarroko gobernuak iaz onetsi zuen gaitasun digitalen 2. mailako oinarrizkoa ziurtagiri ofizial berria lortzeko frogen lehenbiziko deialdi publikoan. Unibertsitate Berrikuntza eta Eraldaketa Digitaleko kontseilaria Juan Luis Garziak lehen froga hoien garapenean parte hartu duenak Nafarroko gobernuak gizarte digital eta inklusiboa baterantz hasitako bidean funtsezko aurrera pausotzat jo du deialdi hau, publiko orokorrari ematea. Ziurtagiri honen helburua gaitasuna egiaztatze hutsetik haratago doa. Eskubideak bermatzea, arrakalak murriztea eta pertsona guztiek ingurune digitalean bete-betean parte hartu ahal izango dutela bermatzea eskatzen du. Azpimarratu du, halaber azpimarratu duenez, garai hauetan ezinbestekoa da gure trebetasunak ebaluatzea, ziurtatzea eta etengabe hobetzea. Bai garapen personala eta profesionala bultzatzeko, bai produkzio sarea indartzeko, datozen erronken aurrean eta prozesu horretan herritarrek sail honen laguntzan dute. Aurkeztutako pertsonen 85%ek gainditu du froga eta 73 galdera izan ditu, 5 arlotan banatuta. Informazio eta datuak bilatu eta kudeatzea, komunikazio eta lankidetza, eduki digitalak sortzea, segurtasuna eta arazoak konpontzea eta 21 gaitasunetan. Gaiak aldatu egin dira tipologian galdera bakun eta anitzetatik hasi eta parekatzeraino. Ziurtagiria lortu duten pertsonek zuzen erantzun diete gutxienez arlo bakoitzeko galderen 50%, eta azterketako galdera guztien 75%, gehienez ere 80 minututan. Zehazki, 29, 27 eta 59 urte bitarteko 21 emakume eta 13 gizonek parte hartu dute deitutako 2 txandetan. Vianako Printzia erakundea kultura zuzendaritza nagusiak La Legión Cóndor en Navarra La Guerra en el Aire 1936-1939 liburua argitaratu du. Manuel eta Miguel Ángel Torres Mateos anaien ikerketaren emaitza. Obra gerra zibilean aireko unitate horrek Nafarroko lurraldean zituen hegazkin eta eskuadrilla batzuen presentzian oinarritzen da. Hegazkin eta eskuadrilla horiek eskualdeko hegoaldean zeuden aerodromoetan pilatu ziren. Liburuaren egilek diotenez, Kondor Legioa Hitlerrek Frankoari fakturatu zion aire unitatea izan zen. Frankok gerran garaipena lortzezan. Hala izan ez baliz, diote obran, agian gure herriaren historia garaikidea beste era batera idatziko zen. Torres Mateos anaiek azaldu dutenez, liburuaren helburua iragan lauso horri hautsak entzea da, eta Nafarroan matxinoen bandoaren ondoan borrokan aritu ziren legionario alemaniarraiek nortzuk izan ziren ateratzea. Zein frontetan parte hartu zuten, nolako esperientziak izan zituzten atzeguardian, zertan erabiltzen zuten denbora librea, zer iritzi zuten bertako biztanlei buruz edo nola hartu zituzten bertakoek. Horretarako jatorrizko dokumentuak, espedienteak, infografiak, aerodromoen planoak eta garaiko 150 argazkiak erabiliz. Liburuan Nafarroko gobernuaren argitalpen dendan eta liburu dendetan eros daiteke eta 20 euroko prezioa du. Manuel Torres psikologian lizentziatu eta doktoratu zen Euskal Herriko Unibertsitatean psikologo gisa lan egin du kontsulta pribatutan, baita publizista gisa ere.
bere zaletasun nagusietako bat ikerketa eta divulgazio historikoa da. Miguel Ángel Torres berriz zuzenbidean lizentziaduna da Nafarroko Unibertsitatean eta 1992tik dokumentalista gisa lan egiten du Thomson Arantzadi argitaletxean. Anaia bezala bere denboraren zati bat ikerketa historikoari eskaintzen dio divulgazio ikuspegi batetik. Lesakako Kultura Etxea eta Udalaren webgunea Nafarko Orkestra Sinfonikoak abenduaren 3an foru komunitatearen eguna dela eta eskainiko duen kontzertura joateko gonbidapenak banatzen ari dira. Ekitaldia debalde izango da, 6:30 Lesakako Arriondoa Kulturetxean, Javier Etxarri López, herriberritar musikariaren zuzendaritzapean eta Deslilaba Baskova biolinista bakarlariaren emanaldiarekin. 1879an Pablo Sarasatek sortua Nafarroko Orkestra Sinfonikoa Espainiako Panorama Sinfonikoko talderik zaharrena da. 140 urte baino gehiagoko ibilbidean Espainian zein atzerrian auditorio nagusietara, opera sasoietara eta jaialdi ezagunetara gonbidatuak izan dira. Gaur egun urtero abonu kontzertu sasoi bat aurkezten du Iruñan, Baluarte Auditorioan, Tuteran, Gaztanbide Antzokia eta Tafallan, Tafalla Kulturgunea Kulturzentroan, eta gizarte eta hezkuntza jarduera garrantzitsua garatzen du foru komunitate osoan, bai eta erakundeen eginkizunak eta aurkezpen ofizialak ere. Baztango Bildu taldeak ohar bat kaleratu du Elizondoko Benito Meni Ospital Zentroko bertiz eraikinean inoren kargura ez dauden 20 adingabe migratzaileentzako zentro bat antolatzeko Nafarroko gobernuak hartu duen erabakiaren berri izan ondoren. Koalizioak adierazi du ez dagoela ados instalazio horietan egin den aurretiazko prozesuarekin, eta udalari informazio ofizialik ez ematea kritikatu du. Bilduko oharrean adierazi duenez ez gaude ados jarduera murrizketarekin eta Benito Menik langileak kaleratzearekin eta orain espazio hustu berri bat alokatzeak enpresak egindako murrizketa bermatzen du. Era berean, azpimarratu duenez Benito Meniren murrizketa eta gazteen ezarpena ez dira Baztango udalaren erabakiak. Bilduk ere koalizio gobernatzen baitu, gaineratu dutenez udalak bide ez ofizialetatik jakin zuen ekimenaren berri. Eta foru gobernura joan ondoren bakarrik jakin ahal izan zituen xehetasun gehiago. Halere, alderdiak positibotzaio du Nafarroko gobernuak proposatutako eredu berria. Bere komunikatuan nabarmendu dutenez aurreko etapetan ez bezala orain zentro gehiagotan banatzea proposatzen da, hoien artean bat Baztanen, eta horrek arreta egokia bermatzen du eta gazteen eta tokiko komunitatearen arteko elkarbizitza erraistu eta naturalizatzen du. Sareetan zurrumurruak eta mezuak agertu direnez Bilduk gazte horiek kriminalizatzen dituzten diskurso fascistak aurka ohartarazi du. Oharrak azpimarratzen duenez adingabek ez dute jaioterria kapritxoz utzi. Aitzitik sistema kapitalistak hegoaldeko herrialde globaletan ezartzen dituen esplotazio eta espoliazio basatien biktimak dira. Koalizio gatazka sozialetan ez erortzeko eskatu du. Ez diezagun fascistei begirada okerreko lekura desbideratzen utzi. Benetako lapurrek gorbata daramate, elitea dira, gutxiengo bat, eta hoiek gure etsaia dira. Elite hori da gazte hauen jaioterria leku ikusezin bihurtzeko arduradun nagusiak. Komunikatua beste udalerri batzuetako kudeaketaren esperientzi positiboak azaltzen ditu adibide gisa, non tokiko eragilek eta zentro kudeatzen duen fundazio publikoak elkarlanean lan egiten duten. Bilduk Baztango herritarrak animatu ditu gaztei babesa ematera eta informatzera, bide fidagarrien bidez eta zurrumurru falsuak elikatu gabe.
Azaroaren 25 morez seinalaztutako data da egutegian, emakumeen kontrako indarkeria gaitzesteko eguna. Horren arira, hautenen hitzordu antolatu dira eskualdean. Baztaren zehazki azaroak 25 asteartean, eguerdik 12 udalak deitutako elkartaratze egingo da Elizondoko plazan. Eta 7etan, Iñarrosi, Baztango gazte feministak eta Baztango talde feminista deituta mobilizazioa Elizondoko plazan. Azaroak 27 ortzeguna Elizondon pensioa ez ordaintzea emakumeen kontrako indarkeria ekonomikoa hitzaldia. 5:30 Arizkunenea kulturetxean, Baztango berdintasun zerbitzuak antolatu du eta hizlaria Ixaxi Perez Fernandez izanen da. Azaroak 29 larunbatean etorkizun hobe baterantz ihes gela. 12 urtetik gorakoendako Arizkuneneako beko solairuan izanen da, talde kabanatuta egun osoan. Izena nahi eta nahi ez eman behar da labur.eus iesgela A25, Baztango berdintasun zerbitzuak eta aske elkarteak antolatuta. Bortziritan berriz azaroko 25 asteartean goizean elkartaratzea egingo da instituzionala. 11:00 gutitan berako Tokione Institutuko Zelaigorrian eta 12:00 Arantzako plazan, Etxalarko plazan, Igantziko plazan eta Lesakako plaza zarrean. Bortziritako udalek ikastetxek eta berdintasun zerbitzuak antolatu dituzte. Arratsaldean mugimendu feministak antolatutako mobilizazioa beran. Azaroko 25 ostiralean Liliak Xuri Beltzean errezitaldi musikatu eginen da, 7:00 8:00 Etxalarko Peloa Betetxea kulturetxean. Garbinen Leiza Mikeo pianoan eta Izea Loira Matxinena kantari hariko da. Bortziritako berdintasun zerbitzuak antolatuta. Malerrekan berriz azaroko 24 astelena, Malerrekako mankomunitateko berdintasun zerbitzuak antolatuta indarkeria matxista gaur, erronkak hitzaldia Itxurengo herriko etxeko ganbaran. Nagore Perez Fernandez izanen da hizlaria eta 5:30 hasiko da. Azaroko 25 asteartean, Malerrekako mankomunitate deitutako elkartaratze instituzionala 12:00 eskola pareko biribilgunean. Azaroko 26 asteazkena etorkizun hobe baterantz ihes gela 12 urtetik gorakoentzako Doneztebeko udalak eta aske elkarteak antolatu dute eta Doneztebeko Galbara Aialde egoitzan izanen da. 4:30 8:00. Bertzetik azaroko 28 ortzirala Malerrekako mankomunitateko berdintasun zerbitzuak antolatuta kontuk eta komerik ipuin kontalaria Narbarteko herriko etxeko goiko solairuan izanen da, 5:00 Isabel Agirre Sarobe Arzalluz izanen da ipuin kontalaria.